izango dugu, sortuko dugu, hemen bean objektu handi bat, eta esango diogu, pertsonaiak. Objektu hori ikutzean, pantalla berriro hastea. Orduan, arauak idazten hasi aurretik, behar dugu objektu bat sortu behar dugu. Objektu hori ez dugu ikusiko, orduan berdin dio ze itxura duen. Baina da, beste objektu grafiko bat, bai? Orokorrean, Construct programa honek funtzionatzen du objektu grafikoak, ez dira objektu soilak eta gero horreri irudiak itxasten digunak, baizik eta onerako edo txarrerako hasiratik handira irudi sortak. Irudi sortak, oinarrizko irudi bat animazio desberdinekin. Orduan, beste objektu bat sortuko dugu. Eta berriz ere izango da, bitmap bat edo sprite bat, orduan berriro. Hemen layout batean, ezkerreko klika, eskubiko klika, insert new object, klikatu, eta aukeratuko dugu sprite-a. Insert, klikatzen dugu, eta papapa, neurriak berdin dio, bai? Orduan hartuko dugu, emango diogu, nik guk ikusteko, emango diogu kolore gorri bat, edo nahi duzuten kolorea, itxi, ikustu zute erraldoia dela, markatu. Oain gertatu da, oso ohikoa den errore txiki bat, bai, dela, nik objektu hori sortu dut ondoa kapan. Eta nola mugituko dut kapaz. Orduan, ondoari kenduko diogu giltzau, zetik nahi dugu selekzionatu objektu hori, hartzen dugu objektu hau, eta hemen ezkerrean agertzen dira, beti bezala, programaren, objektuaren ezaugarriak. Eta hemen jartzen du, bigarren multzoan, komonen barruan, dago jarrita ze kapan dagoen. Layer ondoan dago. Ezingo dugu, layer jokora pasako dugu, jokoa. Bale. Oan berriro giltzatuko dugu, ondoko kapa, eta objektu hau hain mugitu eta forma emango diot nahi dudan bezala. Nahi dut marra handi bat izatea, hola jarriko dut, urrunduko dut, holaxe. Eta egingo dugu behan plataforma handi bat. Pantailatik kanpora plataforma luze handi bat egingo dut. Horrela. Objektu honi izen bat jarriko diot, kasu honetan izango da heriotza izango da. Vale. Egingo dut oneraino, bai? Pantailetik kanpora beldurrikan gabe luzatuko dugu, ez da ikusiko, luzatuko dut pertsonaiakin salto bidez iristen banaiz ere. Ba, kolisioa gertatzeko. Vale, objektu hau sortuta eta orain programatuko dugu. Egingo dugu hau da programazio herria. Da programazio herri bat kode bidez ez duguna programatuko, bai? Bisualki landuko dugu hau. Orduan ezkerreko klikarekin evento berri bat gehituko dugu. Klikatzen dugu, hemen dazkagu jokuko hemen dazkagu gauza asko. Oraingoz hemen dakagu sistemen barruan daude bideojokuari orokorrean dagozkion arauak, bai? Dira, arau orokor batzuk egongo ziren hemen barruan. Eta gero hemen daude, orain arte sortu ditugun spriteak. Uztut lehen nahi gabe sortu dugu sprite bat, hemen sprite bizena duna, gero borratuko dugu edo guna. Mamua da, bai, hau agian zuek ez duzute sortuko. Hauek dira, orain arte sortu ditugun sprite ezberdinak. Eta orduan esango diogu, programari. Protagonistak, lurre ikutzen duenean, pantalla berriro hasiko du. Orduan, aukeratuko dugu protagonistak, urrengoa, bai, next. Zer jarriko dugu? Egingo dugu topo edo talka egiten duenean, bai? Orduan da, protagonistak talka egiten duenean, bai? Hemen daude kondizio asko daude. Asko. Baina guk kolisionen barruan, aukeratuko dugu laugarrena on collision with another object. Onartu, eta baina esaten dugu protagonistak talka egiten duenean zerrekin. Hemen klikatzen dugu eta aukeratuko dugu protagonistak talka egiten duenean heriotzarekin, ados, eginda.
Orduan hemen dakagu kondizio bat. Orokorrean programazioak funtzionatzen du lehen aipatu dudan bezala, mei joku baten arauak izango balira bezala. Orduan normalen beti da kausa eta ondorioak. Egin behar dira arau batzuk, hau betetzen denean hau gertatzen da. Hau betetzen denean hau gertatzen da. Horrelako arauak jarri berditugu etengabe, bai, ba, mundu errealin arauak izango ziren, ba, adibidez, auria egiten dena, egiten duenan, lurra guzti egiten da. Nik leiotik salto egiten badut, erori egiten naiz, ez da gindola esan, horrelako arau batzuk sortu berditugu. Eta orduan, beti izango ditugu ezkerrean, kausa batzuk edo gertaera batzuk, eta eskubian lotuta egongo dira ondorio batzuk, kausa horien ondorioak. Orduan da, protagonistak on collision with heriotza akzio bat, ondorio bat izango du. Ze akzio edukiko du? Klikatzen dut hemen eta jarriko dugu layouta, bai, edo pantalla berriro zerotikan astea. Arau hori dago sistemen barruan. Orduan, sistem egin dezakegu klik bikoitza edo hemen aukeratu eta next edo urrengoa klikatu. Zapaltzen dugu. Eta hori, beste gomendio bat konstrukten ibiltzeko, begiratu beharrean eskuz, bai? Bira, nik adibidez, nahi duguna hemen dago, bai? Restart layout hemen bertan dakagu. Baina, imaginatu, agindu guzti hauen artean ez dakigula nun dagoen. Hemen goian, hasi gaitezke idazten, restart, eta ikustu zute, murrizten ditula. Ni hasten naiz idazten, eta hori, orokorrean azkarrako lan egingo dugunekin. Jarriko dugu restart layout. Bale, orduan da, protagonista on collision with heriotza, restart layout. Gordetzen dut, frogatuko dut. Eta hori, orain, bia, personaitxoa erortzen denean, berriro, ja joku hasten da, bai. Oain bertan, ja, hau joku bat da. Da, plataformako eta bileziako joku bat. Listo. Ondo funtzionatzen du, baina badago gauza bat adiez neri etze dena gehiagik gustatzen. Dela, bideo jokota normalen persona ja hiltzen denean, edo bueno, konorte gabe gelditzen denean, neri etze gustatzen pantalla babatean astea. Neri gustatzen zain margen txiki bat egotea, bai, bideo joko normaletan bezala. Orduan, gehituko diot, itxoite puntu bat. Orduan ingo dut, hemen ondorioetan gehituko diot beste akzio bat. Akzio orokorra izango da, sistemen barruan dago, dela itxoin. Ingelesez, wait. Idazten dut, wait akzio bat, hau onartzen dut, eta itxoin segundu bat, vale, ados, ados. Orduan, protagonista talka egiten duenean eriotzakin, layouta edo pantalla berriro hasiko da, eta itxoin segundu bat. Frogatuko dugu ze gertatzen den. Bale, nirago hemen, tititin, eta personaia erori da, eta pantalla berriro hasi da. Ez du itxoin, zergatik gan hau. Ba, kontua da, programazioan imaginatu behar dugu, bai, ordenagailua etengabe ari dela hemengo aginduak irakurtzen, bai? Oraingoz ez goaz ezer hemen idazten, bai? Baina daude aginduak dago etengabe irakurtzen goitik bera. Orduan, ze gertatu da protagonistak talka egin duenan heriotzarekin, pantalla berriro hasi da, eta gero segundu bat itxoin, baina ez du segundu bat itxoin, zatik pantalla berriro hasi da. Orduan, ingo duguna da, agindu hau hartu, ezkerreko klika mantendu, eta goruntz mugituko dugu. Bai, hau ere da programazioaren oinarri bat. Bai, konstrukten, bai beste dozen programetan. Gauzak ordenen jarri berdira. Goitikan, beruntz. Gordetzen dugu, emango dugu playri berriz. Eta orain bai, personaia mugitzen dugu. Segundu bat itxoin du, eta pantaila berriro hasi da. Orain bai, orain hau prest. Bale. Ba, horrela gutxi gara bera joku utxo bat da. Baina egingo dugu helburu txiki bat emango diogu eta grafikoak apur bat hobetuko izkiogu. Bale, engo dudana da, itzuliko naiz, hemen ebentsita ez, layout bat aukeratuko dugu, pantalla zerbait komplexuago engo dugu, berriro engo dugu
kopiatu, bueno, horrengan xaguarekin engot, kopiatu eta itxatxe. Klik hemen. Bale, eta berri nuen dut, kapa desegokian, klikatzen dugu hemen, kentzen diogun eri, hartzen dugu, pasako dugu, jokoa kapan, oan berriro, itxiko dugu ondoa, eta jokoa kapan gaudela, horren bai, oango gara, osatzen, bai, jokoa. Egingo dudana da, beste objektu mota bat sartuko dugu. Horrela jokoa ez dago gaizki, baina apur bat konplexua egingo dugu. Objektu beste plataforma bat sortuko dugu. Hortarako, hemen eskubian klikatu, insert new object, sprite, onartu, klikatu, neurri aldatuko dugu, jarriko dugu, berrogei, ba, edo egin zaila bengo dugu, venga. Bengo dugu goita mar, bider, amar. Jogetu txikixeago hain dugu, bengo dut. Urdintxke ingo dut, horrela, bestatu. Volumen pixkatxo bat emango diot. Eta ilundu. Ikustu zute, objektu honek ondia dela ere. Bale, objektu honek arauak behar ditu. Orduan, gehituko diot arau motak. Oraingoan solidoa jarri beharrean, emango diot balore bat jump through. Da, portaera edo behavior bat jump through emango diot. Plataforma hauek dira, pertsonaia, osea, objektua, pertsonaiak objektua pasa dezake, baina gainean egon gaitezke. Dute gainean, bai, pasatzen naiz eta gainean hartzen naiz. Hontaz gain, bai, divertigarriago egiteko eta pur bat zailago egiteko, hauek objektu hauei mugimendua emango diet. Oso sinpleki, aukeratuko dut objektu hau eta beste portaera bat gehituko dio. Gustu zute, portaerak bizitza asko errezten dutela. Emango diot, zine edo zain portaera bat, horrengo zutziko dugun bezala, eta ikusiko dugu ze gertatzen gorde, frogatu. Ikustu duzute objektua muintzen dela, eta niko baina, igone eiteke gaina. Horain bai daka bideo joko, bintzat divertigarriago bai edo bizi pixkat badago joko honek. Mapeatua bai, edo pantalla apur bat diverti gaur egiten duen. Eta nigo dut, hau adibidez honuntz muitu. Eta horrelako objektu pare bat. Kopiatu eta itxatxeko ditut pantallan zehar. Horrelako pare bat. Eta vale, jokuari ere helburu txiki bat emango diego izango dela ate batera iristea. Berriro, objektu berri bat sortuko dugu, spritea,
klikatu, altuera, ba, neurriak emango izkiogu. Altuera, zabalera izango du, malau, bider, altuera izango da. Hogeita lau, vale. Hori da, ate bat egin badu. Ate bat, no, ze koloreko ate ingo dugu, ba, azteik marroia, beraz. Marraztu oso xinplea. Tot ondisa marraiz. Tot ondisa marraiz. Txentxain. A ber, rogatuko dugu, neurria. Ondisa marra. Ba, utziko dugu. Hola. Hemen utziko dut. Atea. Berriro, hau, pazientzia pixka batekin, zuek hobeten gozu. Kolore hartu. Aztakitateak, berez erreferentziak behiratzen baitu zute hobeta, bai? Bale, ulertzen da ez, ate bat dela. Prest dugu eta, bueno, jarriko du jokoaren helburua atera iristea dela. A ber, beti bezala gauza bek frogatu inber dira. Goratu, pantailan egau txukunago ikusi, F11-ari zapaldu. Bueno, atzaitorik egin gustatu. Oain hemen salto inberko dugu, hola, hori izten nahi, soberan. Bale. Op. Bale, hemen oain beste gauzatik hasiko dugu, bai? Nahiago dugu objektua, adibidez, personaia honen gainetik engelitza. Itzuliko F11. Badago kontzeptu bat, bidimentsioko jokutan, dela Z, bai? Z da izango zen sakonera. X eta I horizontala eta vertikala diren bezala neurriak, hemen dago Z klikatzen dugu objektua mugitu nahi duguna Z ordenean. Eskubiko klika eta aginduen artean hemen dakagu Z order. Hau dakagu goruntz mugitu eta hau du beruntz mugitu. Beruntz mugituko dugu, objektu hauek ere beruntz mugituko ditu, ez da gustatu gainetik egotea, kontrol mantenduta dakagula, ba. Eskubiko klika eta Z ordena beruntz jatxiko dugu personaia horretik mugitzeko. Bale, atea hor dakagu. Hau, zeit asko gustatu. Egoian, zailago izango da, hau hemen jartzen badugu nik uste. Eta hau hemen dekan, hau hemen. Bale, gutxi gora bera, bai. Berriro probatuko dugu. Bueno, ikustu zute, guztu korrikako animazioare, horrela bera, ondo baina ikon dut behitzen dela. Hola, hola. Listo, niritxin ez. Eta horren bai, guztu zute, ordena egokia dela.